zortea, zerbait aproposa lortzekotan, gu gara zure jendea. Jatorrak, lagunak, salbatzaileak da astunak, men egiten duen oro daramagu gailurrera. Hemen kontzientziak bostaxola izenpetuta aurrera. Hau duzu merkatuko materialik onena, zatoz gurekin bana dezagun fortuna. Kontrakulturaren industriaren zurtoina, ikusleen zerbitzura. Hemen dena da maru, dena da jukurria, urrutira ez joa. Hau da kulturaren fast fooda, hemen dena da maru. Negozioa, etekina, arrakasta, zure harima, zure amarena. Baina kontuz biharamunean, zer jaso den galdetzean, bapatean zureak egin du, dena galdu duzu jada. Materialik onena, zatoz gurekin bana dezagun